Renoko Eskaldumesta, zazpi jauzi, Arnekiko maneran kabalkada. Dantzataldeak bilduak dira Estatu Batuetako bazter guztietarik, Renon Basque Convention untan, eta dantzariak Estatu Batuetako bazter guztietarik gina dira. Ditugu, California eta Utah eta Boiseko eta hango eta hemengo eskualdunak Nevadako eta guztien biltzailea eskualdun kultura eta eskual dantzak. Egin zanbezkokuak. Birula auka, men, dantzariak, Renoko Eskaldumestan, eskualdun giroan. Hemen, maiketan, izkiarrazen dute eskualdun kultura, gisa untan. How are you, Jamie? Bakotxak, dakien gizan, hango eta hango. Haiban eta. Apa, kaiet! Kaiet izurza, eta Alek izurza, eta Jenny izurza.